Martxoaren 5-tik 8 arte komunikazio, kultura eta garapenerako 3. topaketa ospatuko da Bilbon. Bilerak gizakia izatea izena du eta topaketan zehar krisian dagoen munduan bideodokumentala duen garrantziari edo dokumentalistek aniztasun kulturala babesteko duten paperari buruzko gaiak eztabaidatuko dira. Horrez gain, berdintasuna, kultura eta komunikazioa erreferentzia gisa hartuta, garapenarako komunikazioari lotutako eztabaidak eta hitzaldiak eskainiko dira eta komunitate baztertuentzako komunikazio sarbideari buruz eztabaidatuko da. Madril eta Euskal Herriko gonbidatuekin batera, Peru, Australia, Amerikako Estatu Batuak, Jordania, Mexiko, Kolombia, Venezuela, Puerto Rico, Dominikar Errepublika, Nicaragua, Zelanda Berria, Portugal, India eta Brasileko komunikazio arloko adituek, garapenerako gobernuz kanpoko erakundeetako kideek eta zinema ikasleek parte hartuko dute topaketan. Hitzaldi eta mahai inguruetaz gain, Russell Porterrek emango duen begiratzera ikasten bideodokumentaleko tailerra burutuko da eta gizatea izatea sailaren bi dokumental proiektatuko dira.